Ana, Akelarre, ze honek izan dare bai aurten hor Akelarren dituzu Bueno, zure... es que Joseba Nitzako izan da, bakarrizketak aparte, deskubritzia, hori daukaten humore faceta hori izango guztia, registro barri hori, nik lagun artian da beti ukidot, ez da? Baina mateu telebistan zaila dala, o tabu bezala dala, ezintziala ingora etorri, ez da? Bai, ez dut sekula, eta Akelarrera jo nintzen bingon bidatu, eta hain gustora egon nintzen bertan, Valeria Azeta, Bani una izen moduko, bakizu zelako nazen, zukamen ikusten azu, kamaratian, eta gertu nintzen, eta bapatian, super gustora sentiru nintzen, ez? Hori eitzen, ez? Bertan, humori eitzen bebai, eta orduan nago ikasten pilo bat. Ni Akelarren hau, ez bitu nizte ize koño nabilen eitzen, beti nahi izan duten jau Joseba, baina nire hau mokordua esatzeteratzen nahi ondo. Bueno, lasai, betu, inberrezuna da, bitu, mokordua nahi kondo itezu, baina hau ez dakit nola itezuna, a ver. Hemen itxita, guan bota. Vale, holan bai, Joseba, eske, a ver. Ondo eakutzi, Joseba, gauzak, eske, nazuzan, alora. Eta orduan itzako izan da deskubrimendu bat, ez da, pizkat, ganera juten nazorra, improvisazioa da nabe, bai. Ez, igual, zeo zerraldo zupentza, igual zeo zer konta, baina askotan ez jakitzen zertan juten azen bez eta zerrengoten. Orduan itzako hori izan da, honik eta gauzerik ondena. Eta, berrogeta bat urte askonturantzia, gauza gehiago dozela, registro gehiago dozela, eta gauza barriz jakitzen egotian itzako, horrek bizitzen moten hau. Eta konturatu naz, humoria itxia eta jentiari barrera itxia... Asko gustatzen zula. Osea, zuk egin zinaleno humoretik baino modatik anibilizea, ez da? Bai, hori da. A ber, nik telebistan urte asko daroiaraz, Nik hasi nintzen nola 20 urte edo lan, informatibotan. Baina egizia da... Informatibotan nintzen un lehendabiziko urratzak? Konta hori, a ber. Nik karreria amaitxune bania, bekadun hasi nintzen, nik goratzen az, Bilboko korresponsalizan, Bilbon, hasi nintzen bekadunen praktikak etxen, eta super gustora, osea, nire informatibutan ganea, beti naixan eban gauzia da, ez? Ni txikitzan nahi neban izan, edo aktoria, edo kasetarizia, osea, beti ukidot buruan hori, eta orduan izuk imagina, nik haitxari izaten eutzen, txikitzan pasaten itzan injurretatik, haitxanik egun ematen horrengoz biharra. Txori hori dago lekutik, hortxenengo biharra. Eta bapatean heldu zan eguna, bekadun moduan hasi nintzen, eta mikrofono hartu eta kamara horrian ipinien nintzen izana. Ze ondo. Ez hau da nire gustatzen jaten, benetan. Eta hor egon, honi entretenimentua itxen dut gehiago, ez? Baina aktualidadia hor egon informazioan lekuan asko gustatzen, eta asko gozatunean eta asko ikasi neban. Eta beti galdetzeten ben jendie bakizu musikero geto ekartzituzu, hainbat kirolari, jendia alde batetik beste ibiltzea, artistak ebai olakoak zeate, beti leku baino gehiago ikutzen ibiltze zatela. Guantxe batekin gehatuko bazinean, bakarrizketan, edo modan, edo telebista zerren geldituko zinean. Nik dudabarik engo neuke, nik pentsaten dut telebista, kamara hurri asko gustaten jat. Atzia be bai, Atzian ibiltzia be bai, osea, asko gustaten jat telebista mundua. Nik uste nire paseinoia benetan, nire benetako paseinoia telebista. Hemen telebistan adibidez bai, telebistan gustatzen zaizu platora teatzia, eta hemen guen zauden bezala, baina atzeko lanak itia eta guri danoi mareatzia eta horde dantzan jartzia gauzak gustatzen zaizu, Hori be gustaten jat, ondo dakizuzu. Bai, ez que nire bakizuzu gustaten jaten niri, por ejemplo, hemen Sukal Herrianen daukaten papel hori, jentia aurkitzu, eta eurak ezagutu, eta eurari elkarrizketan, niri gustatzen jat jentia ezagutzea, eta elkarrizketak eitxia. Eta orduan, asko gozatzen dut, asko gustaten jat.